Eh oui, vous voulez ? C'est clair. En este da Dominica eta bizi elkartearen dako, hemen ari gida. Guretako garantizua zen hemen izaitea gezazpi hori kontra mintzatzeko eta erraiteko demokrazi batean, zela horola dientarte zibila horola mespresatzen al. Eta... gero gure logikoan da, zenta gu ari gira urgentzia klimatikoa eta justizia sozialaren alde lana egiten. Hemen jendeekin mintzatzen algira, beste elkarteekin mintzatzen algira, olola informazioak pasahazteko eta gu ere informazioak hartzeko. Izaskun Goienetxea 10. Askapenako kidea. Eta internazionalista eta feminista. Bueno, ba, internazionalista eta feminista bezala, ba, justo Miarritzen etzitik aurrera bilduko diren hoiek, pues, gure proiektuaren antagonismoa suposatzen dutelako, eta beraz kontra egiteko modu oberik ezaigo okurritzen, ez? Ba, beraiei kontra egiteko hemen egon behar da, hemen adierazi behar ditugu gure ideiak, gure alternatibak zeintzuk diren, gure ideiak zeintzuk diren, internazionalismoaren funtsa zein den, eta batez ere herrien arteko elkartasuna, haiek zapuztu nahi duten hori, indarrean dagoela adierazi nahi dugu.